izan duen. Ez sekula olako traste baten aurrean hitzei, ez dakit, alturak eta da, pero beto dentzutia. Ongi etorria, denoi, Gipuzkoako Euskal Pilota Federazioak aurten 100 urte beteko ditu, eta bertso saio hau da, ekintza hau efemeridoi ospatzeko antolatzen ari gehan ekintzetako bat. Gure hau aprobetxatu nahi dut, babesle guztiei eskerrak emateko, hor dauzkazuen babesle guztiei, eta bereziki saio hau antolatzeko babesa eskini duten Anpo enpresak eta batez ere Zumarrako udalari izugarrizko laguntza eman digulako eta izugarrizko prestutasuna azaldu digulako. Bertso saio hau nahi genuen pelotarekin lotura, nolabaiteko lotura izatea, eta Gipuzkoako pelotarekin, orduan, bai bertsolarik eta bai jartzaileak Gipuzkoarrak izatea nahi genuen, hori bai, eta pelotarekin nolabaiteko harremana zuten personak izatea. Eta, orduan, dauzkagu, handi hasita, Uxue Fernandez Lasa, pelotarekin izugarrizko harremana izan duena eta duena, gaur egun, pelotari izan dagoa da, federazioko teknikaria, unibertsitatean pelota klaseak emate ditu, bere tesia emakumea eta pelotan inguruan egineakoa da, orduan, izugarrizko harremana dakana. Onduan, Jesus Mari Irazo, Muñoa, daukagu. Hau, pelotarekin nolaito harremana dut, bi seme gurasoa, bi seme pelotari gurasoa da. Eta, pixka sufritu du gure kirola gure pixka sufrituta da. Urrengo Asier Azpiroz, Aztueta, Azpi, netzako. Haure federazioko langilea izan dakoa da, pelotan jarduten duna, eta lagun handia. Kantatzen azkena, Maialen dakagu, Maialen Lujambio, Zugasti, nik beti harrik ezautuet pelotan jokatzen, eta nireak egala gaur egun haindik, gelditzen da astero paletan haitzeko, Aixiako pilotaria da, baina gutzako federatuak eta bestiak bezain garrantzitsua arlo bat. Eta hemen gai jartzaile bezala daukagu Jon Alberdi. Hau ere, txikitatik esautzen dut, argazki 1000 eta izkiot pelotan jokatzen, pelotari afizionatu da bezala, profesional izan dakoa da, pelota teknikaria da, eta oso kerrez bai manau, gaur du estreno gai jartzaile bezala, eta bakit trebatzen da ditu dela, eta eskerrak eman edizkiot, bihotzez. Txapa gaitzeko, uste tolakotan erazaten dela, gogora hazi, segapotuak, telefono mugikorran mesedez itzali edo itzat mututu, bale? Eta espero dut, saio bikaina teatzea, eta berriz, beretan eskerrak eman dizkio Zumarrako udalari, eman digun laguntza handiak gatik. Honezkeo ja aurkezpen iztu berko, ja pixkan duzu du, osak bagoitzei agur bana asko nahiko nieke. Maialen ditortzen mazda aurrena. Arratsalde honetan mil esker denori, kontra eginez kirol ebento askori, hemen bildu geran okaize kategori, jaba kantatzen degun bikain eta ongi, 100 urteko historiak merezi du hori. Ezker paretak ta aretoak, zenbat txoko eta erpin.
Galtza txuririk ez dugu baina, txapa bota eta ekin. Hemen igualtxu gozaliteke eskuekin mingainekin. Gaurko partida joka dezagun pelota gozoarekin. Mila behatzireun da, 25 jira, Euskal pizkundearen garai ez dira. Gaurre euskal pelota, etxeko saskira, aur heldu neska mutil, kantxaren erdira. Ez 22, ta ez 40, 100 tanto badira ta badu segida. Bide hauta bukatzen ez den partida. Bide hauta bukatzen ez den partida. Arratsalde ondanoi, kaixo Zumarraga, federazioak du mendeurrena jada, hor kanpoko frontoian jarri begirada, 3-4 urterekin aita ta alaba, zenbat ordu zenbat poz ta pelotakada, gaur gozatu nahi nuke aur haren erara. Bueno, azkita usu etortzen mazete favorez. Bueno, oindalaen urte sortu zen federazio hau sortu zenuten bikide zeate. Eta gaur egun berpiztu zeate, da ze gore ikustezue. Lehengo mendean hasiera zan, ta berrian despedida. Federakuntza sortu genuen, eta bidaia hasi da. Kontuak majo aldatu dira pelotariei begira. Oain alkandorik ez dute janzten, ta frontoiak beltzak dira. Nola maiz metxa erdi bustia, izan dezaken polborak, positibotik negatibotik, denetik dauka denborak. Ni emakume dala 100 urte, ara orba gutako bat, oraindik ere ez dira
Lehen bezalaxe frontoia ez dago, inor gabe eta utxan. Neskak jokoan hasi dira ta egin behar zaie bultzan. Beste zerbait azaldu zaigu, aldatu zaigu ta azaldu nahi dut funtsan. Amabik dira orain noiz Kristo egiten da angelusa. Angelusaren hori naiz izan, gure garaian zutabe, erlijioak bere pisua mantendu baitu suabe. Lehen joko garbita bote luze, geneuzkanak parez pare, euskal pelota, esku pelota, bihurtzeko gogoz daude. Palasistera ta xarea ere, nik ez dauzkat ba antzitan. Beren bidea egingo dute, ez zaitez egon etxitan. Telebista ere etorri zaigu, gauzak aldatzen hasitan. Moderno egin behar dugu baina, esentziari eutxita. Ze esentzia ta ze helburu, pelotak zertu jardun. 100 urteotan naiz da berpiztu, denak ez dabiltz alargun. Lehen apustua izaten baitzen, auzoko askorentzat lagun. Ea ze maila daukaten hauek apustu egin dezagun. Lehen apustuak, desafioak jokatzen zituzten malgu. Txapelketetan dabiltza orain ta asko dira ugaldu. Gauza bat behintzat ez da aldatu, hoxe nahi nuke azaldu. Bitatik batek irabazten du, eta falta denak galdu. Naiz ta lehengo garaiak biok, noski ez dauzkagun azteko. Batek mingotsa besteak poza, garaipenaren osteko. Baina jadanik partitu ditut, hiruzpauza plasteko. Ta indarrere egin daiteke guztiok irabazteko. Bai, Xixmarita Maialen. Bueno, frontoidan bi marra garrantzitsu badauzkeu, motz eta luze. Eta esango altzen nioke bizitzane garrantzitsuanez, zuk adibidez Xixmai, zertan geldiu zen bizitzan motz, edo motzantzeko,
Eta Maialen zuek zertan luze edo zertan pasa zen? Izaten dira boladaketan, izaten dira egunak, izaten dira argiagoak, izaten dira ilunak. Hainbeste urte mikro aurrean, ahoz gorako jardunak, luze gizateko arriskua du asko hitz egiten duna. Berrogeita hamar mundu honetan, badijoakit aroa, oraindik ere ederren zuna agian azken tragoa. Ezagutu dut berso mundua, ta badabilkit ahoa. Harremanetan izan nahi nuke pixka bat luzeagoa. Norbaitek esaten badu ona, nik erantzungo dut txarra. Norbaitek nahi badu zuzen, proposatzen dut zeharra. Norbait badago seguruegi, nik bada ezpada dardarra. Batzutan luzetxo joaten zait beti kontraen beharra. Baina bizitzak bestelakoak ere maiz izaten ditu, ta parekoa bere lekuan behar dugu errenditu. Nola jokatu, nola tokia, okupatu ta segitu. Ustetan luzeari naizela eta motzegi gelditu. Luze eta motz kontu hau gero, barnerantz ere badoa. Nolakoak garen karakterez, nola gure abaroa. Zein den amodioan neurria, ta justua den tragoa. Motz geratzea txarra da eta gehiegia txarragoa. Berez personak behar duela, bietarako magala. Saiatzea eta motz gelditzea ez direlako iguala. Agian gehitxo baloratzen da, luze motzaren ala. Orain gehiago estimatzen dut txokoa eta zabala. Norbere jokoa egitea, hemen hori da gakoa. Albaldin bada adiskidekin ta ez inoren kontrakoa. Eta bizi batera matea,
neurrikoa eta papoa, aldera tantorik ez zedilan nahi gabe egindakoa. Frontoiak bere neurriak ditu, ez daude geure kaltean. Horrerren ditu beharrak ere jarri gaitzak epakean. Bakoitzak bere estrategiak, bere gogoak lurpean. Neretzat dena libre izan leike joko garbi den artean. Bueno, azpi, bakarka. Pelotari eiz, aurreneko aldiz, hire herrialdea ordezkatzeko aukera dute. Galtza txuriak jazteak badu, batzutan nahiko etekin, baina barruko sentimentuek zenbat gauza eta erpin. Zuri gorria eta berdea jantzidet ta azkar ekin. Lehen ere nahiko jokatua naiz besteen koloreekin. Ofizialak izan nahi dugu, ta bada nahiko sesio. Eskaera egin ukatu zaigu, eta zenbat obsesio. Pelotan egin nahi dugu gure, langintza ta intentzio. Beste kaina izan nahi dugu, ez gehiago ta ez gutxio. Mundiala da aurtengoan tan, nahi genuke garaipena. 22 ailegatuta txapela jaztearena. Baina geurea ordezkatzea ez alda logikoena. Pelota jotzen egiten dut nik nere aldarrikapena. Mexikokoak, Argentinarrak ta Frantziarrak berdin. Espainiarrak onak dira, zenbat talde zenbat lagin. Galtza txuriak eta pelota jotzea nahi diot ekin. Aldarrikapen deitzen zaion hau, noizbait normal izan dedi. Uxu eta Maialen.
amona biloa zate. Amona Maialen da bilo usuen. Maialenek afizio izugarri ezauken pelotako, baina behan garein zailtasun batzuk oztopo batzuk izan zituen biden, eta gaur usuek behan biloa finalo bat ikusi dut, eta ikusi dut zer erreztasun edo dauzkin gaur egun pelotan iteko. Zuk usue, amona ikusi ezu begita manko da jola. Masterkapen finala ETB bat bueltan tagu egon gelako sofako ertzetan 20 urteko neskak bikainak benetan zertzaude zoriontsu edota penetan, ze ezkutatzen dezu malko horietan, ze ezkutatzen dezu malko horietan. Nahi gabe indidate begiek gainezka, ta zu pizkorra izan ta ara galdezka, biak batera dauzkat poza eta kezka, poza hor ikustea jokoan launeska, ta pena 60 gutxio baneuzka, ta pena 60 gutxio baneuzka. Oraindik zuk indartsu, bizkarta biboten, maian jotzen dezu, eskuz sarri kolpe, ta pentsatzen jarrita amona baoten, pelota goxoekin badela diote, izan nahi altzen duke zuk nere bikote, izan nahi altzen duke zuk nere bikote. Ai baina erreumak hortan ezin utzi, naiz eta nahi nioken galde horri eutsi, igual abituko naiz ezin baitetetxi, baietz oraindik amonak zerbait erakutsi, zuk sasoia galanta ta malizi gutxi, zuk sasoia galanta ta malizi gutxi. Begia joan zaizu,
neska abilera, ez aldezu gustoko nere ibilera, esku pelotan nabil, itxi kremailera, klubean izan zuten bat gauez bilera, izango antzinake nere botilera, izango antzinake nere botilera. Baietz esango dizut argi eta garbi, lehengoak oroitzean erize opari, zure mutilen kontra sarri zera ari, ta lotxa ematen dio galtzen duenari. Zuk esan behar diozu izorratu adin, zuk esan behar diozu izorratu adin. Mutilak galdu ezkero, parean amiltzen, neskak irabazteaz, oraindik harritzen, baina jarraitu nahi dut zurekin umiltzen, ta gure bideetan batera abitzen, gure genealogia zugandik hasi zen. Gure genealogia zugandik hasi zen. Baina ni lotu xamar, ta iloba aske, zuri eta beltz gara, pentsa ze kontraste. Urten joanarekin araze enpazte, naiz orain zaila izan, naiz ez izan, naiz ez den hainbeste, gauza kostata baina aurrera dijoazte, gauzak kostata baina aurrera dijoazte. Azpite irazu. Alkarri puntu batzuk jarri galtzizkiozuke. Azpi pelotan zein da zure palmaresa, Onartuko aldidazu palmaresik ezan, gaztetan ona nintzan askoren promesa, baino azkar joan zitzaidan orduko laineza. Supersotan ona bai, zer moduz pelotan, nik horri bakarrikan eiten nuen hortan, kontra kantxara edo urren atxokotan, tantoa egitea beti gerokotan. Esan du palmaresa guraso izatea, gutxi alda umeai pure ematea.
orain gauza zaila da frontoira joatea, baina bilatzen dut oraindik pakea. Astelenez 7:00 palarekin zita, horretarare ginen ondo iritsita, ezker eskuin mazizaz jokatzen hasita, aspaldikoa baino ze kontu polita. Eta tarre botean nola dabil zubietan, bueno martxari eusten diogu horretan. Aurten ere talde bat degu txapelketan, lasai segiko degu gu plazaren bueltan. Sakalaria falta zaigu aurten irazu, ba igual besteren bat bilatu ezazu. Ni saiatuagatik harrika jotazu, pelota hortxe bertan geldituko zaizu. Ni harrikari nintzan ta ez sakelari, harrika edo eskuz zehozetan ari. Pelotak ematen du plazerra ugari, tanto egin ezkero batak besteari. Hemendik irtetzean partidua 6:00, izardi tanto batzuk mugituko dira, baldin da hauek danak baleude begira, bai partidua baino nik 22. Gaur ipini digute botillero fina, pelotaz gure aldean dexente dakinean, profesionaletan bidea egina, eta bersotan ere sekulako grinan. Aurten buruz buruan zein dugu txapeldun, altuna ez alda izango hori jakin naizun. Favoritoak asko ta buzkagu lagun, ia berso zale batek oi irabazten du. Bueno, Lauro koplatan jarri nahi dituzeko. Laurok kuadrian arratsalde pasa, larunbat arratsalde pasa guntzate frontoira, baina bagoitze plan diferente dauzke. Irazu bakar jun baliz bezala serigi ordo partio egin bida. Maialen partio ikusi ezik beste inguruko denakin kontu kontari dabil. Usue importazioa bakarra parranda da, usue parranda jonda. Azpik partio ikusi leztuin, baina artekarekin horrai da, iztapitz. Penarik ez de tanto erdirik ere horrez ikustian, ezagutu detinak jartolan famili guztian.
bere alde jokatu dut, pata hor dabil kasi-kasi. Asko maite dut baino berekin, ez dut inoiz irabazi. Neri berdin zait nork irabazio gelditu parez pare. Ni bada ezpada serio, telebistan irten dare. Ez dakit justu ikusi ditut biru pelotakada, baina Instagramen jada jarri dut labriteko petekada. Kontra kantxako beko aldera ere bajatu naiztaino. Euskitze guapo naturalen telebisioan baino. Haie euskitze zartu da baina oraindik sasoi honean. Horire guapona egoten da, isilik dagoenean. Ai pelotaren etorkizunak egin behar aldu dar. 1000 bat lagun frontoian eta pelota zaleok 10. Gero irazuk egingo digu partidu honen kronika. Ai, ene bada beko pixura erori zait gintonika. Begiratu dut irazuk ere zeniki ekarri duan. Igual jokatzeko asmoz dator hirugarren partiduan. Asmoa badu baina oraindik hauek zaigu atrebitu. Nigi zuria jantzi du eta galtzak azpitik handitu. Beko pixuan aintzun ninengon, orain larri eta ez du. Zuri izotza erori zaizu, gintonik gustorik ez du. Hemen gabiltza batzuk kantuan, triniri eta tralara, San Ferminetan etor gaitezke sarrerak badaude jada. Orain gazteak portatzen dira ia piztiak bezala. Letraik ere ez dute kantatzen dena luta la la la. Gure usu eze parrandera labriten aze kasoa. Pelotik ez du ikusten baino, hori da pelotazoa. Erdera ikasten majoari da zubietako gazte hau. Hortxe buliaka hor somatzen dut mil kolorau. Naizta frontoiak batu gaituen, gu laurok bazterna asle, bakoitzak bere naia bete du beraz danok irabazle. Xuete igazu. Pelotari zeate. Oain arte ez zuen adierazpenak euskeraz da gaztelaniaz izan dituzue. Gaur erabaki ezue euskeraz bakarrik egitea.
Frontoian ibiltzen dan izketa klasea, nondik nora dabilen ni nago asea. Lehen motz xamar eduki degunak aizea, orain pixka probatu dezagun luzea. Orain pixka probatu dezagun luzea. Gure hizkuntzari arren ez bajo adarrik, naiz enpresen barruan baduten indarrik, ez da gaztelaniaz aritu beharrik, euskal ez dadin izan izenez bakarrik, euskal ez dadin izan izenez bakarrik. Lehenbizi behar dira barruak lasaitu, gure jarrerak inor ez dezan etxaitu. Ala baldin bagera gu euskeraz aitu, pelota maitedunak ulertuko gaitu. Pelota maitedunak ulertuko gaitu. Bainetek jarri arren bere partuloak, kanpora atera eta utik aitzuloak, orain arte erderaz hartu gaitu loak, ETBk jarditzala azpitituloak, ETBk jarditzala azpitituloak. Eta jarriko ditu hori igual hola, teknikak badaudela honegin deiola. Beste kontu bat ere, mamita oskola, ze pelota bakarrik ez baita kirola. Ze pelota bakarrik ez baita kirola. Selekzioa ere izan leike lagun, naizta hiru paretatan ta kolpeka jardun. Ez urta azal gera gu biok euskaldun, kultur transmisioan lagundu dezagun. Kultur transmisioan lagundu dezagun. Hori ere tokatzen bai zaigu funtsean, 100 urte luze joan denbora urtzean, ta aspaldian gaude bide gurutzean, ta zenbat lasai-lasai erdera utxean, ta zenbat lasai-lasai erdera utxean. Nola erdi ustua geneukan botila, astindu behar dugu guk euskal makila, ta
Arginanokin ara, osatu kuadrilla, ura klase denean, hain gizon abila. Problema bada bera etorri dadila, ja pasa samar dago haren perrejila. Ja pasa samar dago haren perrejila. Diskurtsoa joan zait, mingainaitiraka. Enpresarioa da gure jabetapa, baina diskursoa da gaurkoa botata, ia hitzak nahasten ere hasi gerata, ia hitzak nahasten ere hasi gerata. Maialen pelota eskolako irakaslea zea, eta azpi jubilatue. Behan goitizena garai bateko da. Behan esaldi dena gaztitulako, garai bateko, gaur horretorri zaizu. Garai bateko. Hemen gaudela letu ote dezu prentsan, frontoian bazter baten horxe erdietzan. Baina bat falta zaizu komentazen ezan, nere neska mutilei ezer ez esan. Isilik egotenik ez depa jakiten, zu ikusita jarri naiz bairakiten. Lehen domatzen genitun mila hastak irten, orain ez aldezu ebuliarik egiten. Buliaik ez egiteko esan diet tira, zibilizatu gera eta bistan argi da. Baino atera aurretik frontoian erdira, lehenbizi luzaketak egin behar dira. Luzaketa iten dut tabernako kolan, hemen zuek ikusten badaukat nahiko lan. Hainbeste pelotari herriko tombolan, balio ez dun asko daukazu eskolan. Balio zeote da, esan du alperrik, nere umeak dauzkat kontentu xamarrik. Pelota gozoakin ez du ezer txarrik, jolasteko ez baita sufritu beharrik.
orduan jolastera altzatozte joño, garai baten ez ginen hain bigun hainaino. Dejada eta gantxo zenbat desengaino, onena botatzea erreboteraino. Indarra eta indarra lehengoa ara, orain zitalkerian entrenatzen gara, txokoetan jakuta txapagainetara, ta ikusteko askoz politagoa da. Denak hortxe dabiltza irri eta salto, baino kuadrille osoa hartu zuretzako. Ondo pasatzen dut eta dabiltza bapo, hemendik pelota irik ez da aterako. Uxue, bakarrik erretu dut. Palista zea, hilabete bat badaramazuen greban, baina etxitzeko asmoi gara. Gure enpresan naiz aspaldian, falta izan zaigun kimika. Inpala dago gure aldetik, oso urrun iritsita. Eta elara gerturatuta, hasi omen da ika-mika. Lehengo buruak alde egin du, kaka pastela utzita. Eta gainera esan zigun ark, kirola ez da politika. Kirola ez da politika. Jose Ragarai zeukan izena, ta oiek bere ideak. Urkijo eta nekon sartuta, orain enpresak ideak. Antza oso nasi zeuden, lehendik gure bideak. Pelotariak pertsonak gera, eta idea
Pelota ez da noski beti jai, harin-harinta fandango, enpresariek gure kontura, horren beste kontrabando. Mungian jada txapelketa ere, utzi dugu jota bando. Ta gezurrik ez baina egia, ozen dugu guk esango, pala gurekin izan beharko da, edo ez da pala izango, edo ez da pala izango. Bueno, bakigu pelotak bizik, motelak, azkar gastatzeinak, iraupen luzekok eta badaudela. Atzeko bagoitzen ezaugarri ikusita ze pelota klase ere esango zenuke, atzeko berantzuten baiezue. Pelota on bat euki nahi dunak, Asier azpidu eskatzen, beti botea tenplaua dauka, ta inoiz ez da kezkatzen. Ez da bizia, ez da motela, erdibideko zerbatzen, honi jota jo eta jota jo sekula ez da gastatzen. Honi jota jo eta jota jo sekula ez da gastatzen. Berso batean deskribapena, zeinen ondo eta errez, ez bizigia, ez moteleri, botea ez det aldrebes. Enaiz puskatzen, enaiz gastatzen, beti patriketan babes. Ondo moldatzen naiz gauz guztitan, baina ondo inunez. Ondo moldatzen naiz gauz guztitan, baina ondo inunez. Ez oso handia eta zuria, nik ezagutzen zaitutzu, ta kostatzen da honi hartzea bere neurri eta pulsu. Bizia eta pipermina, zesta puntakoa duzu. Hauzirikatu ezkero pixkaz segituan hartzen duzu. Hauzirikatu ezkero pixkaz segituan hartzen duzu. Aizesta punta gehitxo izango da, haren txistua eta brisa. Eunda 5 gramonien aiz gehiago neurtu nezazken aixa. Ta jokorako baliagarri, ez den naiz oso ta grisa.
baina hortarako onak behar dira eskua eta frontisa. Baina hortarako onak behar dira eskua eta frontisa. Liraina badu gorputza eta zuria badu azala. Neri usuek gogora dakart lehen aipatu duen pala. Trinkoa eta betea, pentsa hau maziza dala. Kikian asko esaten duna bere rimak bezala. Kikian asko esaten duna bere rimak bezala. Txikian asko esate omen du, ta badauka oin bilduma. Antzematen zait exigentzia eta kopeta iluna. Mazizarako zure zorroan, onar nezake laguna, baina hori bere gainean karratu hori aduna. Baina hori bai bere gainean karratu hori aduna. Bueno, hauxe izan dutana. Hemendik aurrera, behien aurrein utzu zaituztet. Frontoi polita geneukan eta utzi dugu gure marka. Indarrez hasi baino nekatu egin gera pixkanaka. Gure 100. urte hurrenak bere pixua badauka. Zimete joan frontoi luzean banaka edo binaka. Federakuntzak eta pelotak segi dezala bueltaka. Federakuntzak eta pelotak segi dezala bueltaka. Mila esker bertso zale, pelota zale fin. Zuentzat aina ez dakit baina bai alegin. Luze eta motzean hartua atsegin. Bizitzaren nahi nuke pelotaren berdin. Izan bedi luzea eta motza egin. Hemen elkartu gera, etxeko kuadrilla. Entzule fidel, tamainan humila. Pixka bat piztuko zen, lengo neskatila. Gaizki ez dugu pasa, aitortu
urtea izan bedi oso borobila. Oteizak zion zula monumentu traza, frontoia da Euskal Herri guzien arnasa, daukana elkargune libre baten traza, segi hor jokoa